Bai. Bueno, arratsaldeon guztioi eta gaurko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Hasteko, EH Bildu udal taldeak eskatuta, urgentziaz, puntu berri bat gai ordenaren bukaeran sartzea bozkatzera pasatuko gara. Idazkari nagusiari galdetuta, puntu hau urgentziaz sartzeko beharrezkoa da gehiengo absolutua, eta horregatik, eta uste dut Maider adierazi dizugula lehenago ere, nahiz eta gure taldean abstenitu egin behar ginen, taldeko batzuk baiezkoa emango diogu puntu honi, ez dugulako nahi oztopatu, EH Bilduk urgentziaz sartzea gaurko gai ordenean puntu hau. Bai, orduan Ana nahi baldin badezu, bozkatzera pasatuko gara puntu hau gai ordenean sartzeko. Eba Buin Bideburu? Bai, guk ez dugu entzuten. Guk ez dugu entzuten, Zuek entzuten doztazu, niri? Bai. Bai. Ibon, deitu diozue Iñaki? Iri? Jazta, badoia, Bai, badoiat. Vale, itzegiteko, mesedez. Bai, itzegin mesedez, Maria, aber entzute. Aber? Perfecto. Bai, orain bai. Bai. Bueno, zuek entzuteko errepikatuko dut, orain txen pasatuko gerala bozkatzera, EH Bilduk urgentziaz eskatuta, puntu berri bat sartzea gai ordenaren bukaeran, eta gehiengo absolutua behar danez, adierazi dut, nola gure taldean, batzuk baiezkoa bozkatuko dugun, ez oztopatzeko puntu hau sartua izan dadin, nahiz eta gure taldearen erabakia izan den abstentzioa. Eta orduan Anari esaten diot berriro ere Ana barkatu, bozkatzera pasatuko garela urgentziaz puntu hau sartzia. Eba Buin Bideburu? Alde. Ibon Arrupe? Abstentzioa. Itxaro Artola? Alde. Amaia Ceziaga? Abstentzioa. Gaizka Eraña? Alde. Anuska Ezkurra? Alde. Joseba Ezpeleta? Alde. Victoriano Fuentes? Alde. Ander Garay? Abstentzioa. Nerea Hernández? Alde. Juan Ramón Mendieta? Abstentzioa. Maider Morraz? Alde. Eskertuta, Alde. Maitane Muñoz? Alde. Aritz Murua? Joana Sánchez? Edurne Unamuno? Abstentzioa. Eugenio Uribarren? Abstentzioa. Kepa Urteaga? Alde. Aitor Zubiaga? Alde. Mario Barretxena? Alde. Amabi baiezko eta 8 abstentzio. Orduan puntua sartuta gelditzen da gai ordeneko bukaeran. Lehenengo puntuarekin jarraituz, 2021ko apirilaren 15ko bilkurari dagokion akta irakurri eta onartzea. Aktan norbaitek badauka zerbait esatekorik? Ez, orduan onartutzat ematen dugu akta. Bigarren puntuan, kontratua adjudikatzeko proposamena
Arrasaten aparkatze eta igarotzen mugatuko sistema eta sistemak kudeatzeko asistentzia zerbitzua emateari buruzkoa. TAO sistemaren kudeaketan asistentzia emateko zerbitzua kontratatzeko prozedura irekiaren kontratazio maila 2021ko martxoaren 24an bildu zen, aurkeztutako eskaintzen proposamen ekonomikoak irekitzeko. Onartutako eskaintzak hauek izan ziren, estacionamientos y servicios eta Gertek Sociedad de Gestión y Servicios. Ikusirik zerbitzu teknikoek egindako txostena eta automatikoki zenbatu daitezkeen adjudikazio irizpidei dagozkien puntuak, eskaintzarik onena Gertek Sociedad de Gestiones y Servicios S.A. enpresak egindakoa da. Horiek horrela, hirigintza ingurumen eta mugikortasuneko batzordeak honako proposatzen du. Bat, Gertek Sociedad de Gestiones y Servicios enpresari esleitzea, TAO sistemaren kudeaketan asistentzia emateko zerbitzua. 468.143,86 urtean, bez barne, eta 6 urte eta 6 hilabeteko epean. Bi, kontratu honen arduraduna, Juan Antonio Urdangarin udal teknikaria izango da, sektore publikoaren kontratuen 62. artikuluan aurreikusitako funtzioekin. 3. Aipatu enpresari jakinaraztea, esleipenaren jakinarazpen hau jaso eta 15 egun baliodun igaro ondoren, 5 egun izango dituela, udaletxean agertu eta administrazio agirian kontratua sinatzeko. 4. Kontratuaren exekuzioan parte hartuko duten langileei, Gipuzkoako aparkalekuaren hitzarmen kolektiboa eta Afrikoaren ordenantza aplikatuko zaie. 5. Esleipen honen iragarkia eta kontratuen formalizazioaren berri kontratistaren profilean argitaratzea. Interbentziorik gai honekin? Ez dago interbentziorik? Bai, Eba. Bai, adieraztea guk aurka bozkatuko dugula, kudeaketa publikoa enpresa pribatuen eskuetara bideratzea ez delako guk nahi dugun herri eredua. Mila esker. Maider? Bai, guk be aurka bozkatuko dugu, hasieratik esan dugulako TAO sistemaren alde gauzela, baina ez subkontratatutako enpresa bati zerbitzua ematearen alde ez gauz. Azkenean bukaeran ikusiko ditugu bidatu, bai, alde batetik zenbat ordaintzen zaion enpresa pribatu bati zerbitzu hau emateagatik, eta bigarrenik zenbat ordaintzen zaion langilegoari edo ze baldintza dituzten. Hor ikusiko dugu ia benetan udal honetan hainbeste babesten dan langileriaren lan baldintza duinak errespetatzen diren edo ez. Hor ikusiko dugu, hau da, zenbat kostatzen zaigun, zenbat kobratzen duten eta ze lan baldintza dauzkaten bertan lan egiten dituzten langileak, eta orduan hitz egingo dugu edo hausnartuko dugu ia herri honek TAO sistema publiko bat behar duen edo TAO sistema pribatu bat. Guk, desde luego, babuinak esan duen bezala, TAO sistema publiko baten alde gauzenez, aurka bozkatuko dugu. Bez interbentziorik? Bai, Anuska? Bai, arratsaldeon guztioi. Gai honen inguruan aurreko osoko bilkuratan, ez azkenengoa, baina aurreko bitan uste dut hitz egin degula. Guk esandakoari lotzen atzaio, gai honetaz hitz egin dugulako. Beraz, guk ez daukagu beste ezer gehitzerik, bai esatea, legearen baitan prozesu partartzaile baten ondorioz egin dela TAO sistemaren ordenantza, eta gaurkoan, zerbitzu emateko kontratuaren adjudikazioa bozkatzera gatozela, eta udal gobernuak baiezko emango diola. Eta bide batez ere, gogorarazi idazkariak irakurri digun 4. puntuan diktamin honetan, beran esaten duen kontratuaren exekuzio parte hartuko duten langileak, Gipuzkoako aparkalekuaren hitzarmen kolektiboan kode horren barruan egongo direla, hitzarmena publikoa da, eta hor, arrasateko orok, jakin dezakegu, langilego hauek izango dituzten eskubideak eta bete beharrak publikoa da, eta besterik ez, mila esker, ezer gehiago, mila esker. Beste interbentziorik? Bozkatzera, bai, Kepa? Atzaldeon, Anuska, noski, eske hitzarmen danak publikoa die. Gipuzkoako aldizkari ofizialean egongo da segurazki hitzarmen hori publikatuta.
edo bez baldin badau Gipuzkoakoan, estatala izango da, edo dana dela, hitzarmen guztiak dira publikoak. Baina hori ez da gut sekula mai gainean jarri duguna. Soilik falta zen hitzarmenari lotuta ez egotea lanpostua. Hitzarmen horrei lotuta segurazki izango dela udalitzekoa, baina askoz ere bajuagoa. Lan publikoa udalitzen oinarrituta dago, ez? Bere soldatak eta bere betebeharrak, egin beharrak, eta hori da, eta segurazki beste hitzarmen horren kondizioak askoz ere bajuagoak izango dira, eta gu beti defendatu izan dugu, lan publikoa denez, publiko horren barruan egotea, ez? Publikotasun horren barruan egotea, eta ez beste hitzarmen pribatu bati lotuta. Pribatu esateot, enpresa pribatuek garatzen dutelako, ez izkutatuta dagoelako hitzarmena. Orduan, zuk esaten duzu publikoa dala, noski, publikoa dala, falta zana, hori bebai izkutatuta egotia. Orduan, uste dute zuk esan nahi duzun eta guk esaten gabiltzana ez dela berdina, baina hori aklaratzea. Ez interbentziorik, norbaite, gogoa dauka, hitz egiteko? Ez? Ana, bozkatzera pasatuko gara. Eba Buin, Aurka. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, Kontra. Amaia Zesiaga, Alde. Gaizka Eraña, Kontra. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Ezpeleta, Kontra. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Kontra. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morras, Kontra. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Bai. Eugenio Uribarren, Alde. Kepa Urteaga, Aurka. Aitor Zubiaga, Ez. Mario Barretxena, Alde. Amabi Baiesko eta 8 ezesko. Onartua gelditzen da, 3. puntuan, martxoaren 31an, 2021 urteko aurrekontuaren egoeraren berri ematea. Berri ematea da, hor daukazue informazioa. 4. puntuan, tokiko gobernu batzarrak 2021ko lehenengo 3 hilabetean onartutako kreditu aldaketen espedientei buruzko informazioa. Hau ere berri ematea da, hor daukazue informazioa. 5. puntuan, alkatearen ebazpenen berri jasotzea. Hau ere berri jasotzea da, danok dauzkazue horre ebazpenak. Eta 6. puntuan, mozioa, azkenean mozio adostu bat egon da, alderdi ezberdinen artekoa, eta berez, 6. eta 7. puntuak mozio bakar batean gelditzen dira, eta pasatuko naiz irakurtzera. EAJ-PNV, PSEE eta Elkarrekin Arrasate Podemos Ezker Anitza IU Eko Berdeak Arrasateko biztanleriak etxebizitza edukitzeko duen eskubidea defendatzeko mozioa. Etxebizitza oinarrizko eta funtsezko giza eskubide gisa onartutako eskubidea da nazioarte mailan, eta etxebizitza eskuratzeko dagoen arazo larriaren aurrean erakundeek ez lukete jarrera pasiborik hartu behar. Eustatek emandako datuen arabera 2020ko ekainean, Euskadin 120.532 pertsona zeuden etxebizitza eskuratzeko premian emantzipazio egoeragatik. Etxebizitza eskuratzeko prezioari dagokionez, ikusten da etxebizitza horien nileko batezbesteko errenta 1.040,67 eurokoa dela, etxebizitzaren Euskal Behatokiaren arabera, eta 18-29 urteko gazteen nileko batezbesteko soldata garbia 1.164 eurokoa dela, gazteen Euskal Behatokiaren 2019ko txostenaren arabera.
Salesketa merkatuari buruz, Eusko Jaurlaritzaren higiezinen eskaintzaren azken txostenaren arabera, 2020ko laugarren hiruhilekoa, igo eginda erabilitako etxebizitzaren presioa EAEn, eta erabilitako etxebizitza librearen metro kuadro erabilgarriaren batez besteko presioa 2.718,8 eurokoa da. Etxebizitza berri libreari dagokionez, metro kuadroko presioa 3.611,5 eurokoa da. Zifra hori 5,4 handitu da 2019ko laugarren hiruhilekoarekin alderatuta. Presioaz gain, kontuan hartu behar da biztanleriaren zati batek zailtasunak dituela gaur egun hipoteka kreditu bat eskuratzeko. Lan baldintza egonkorrik ez duelako. Higiezinen eskaintzari buruzko inkestaren datuen arabera, 2013tik alokairuaren presioak 22 hasi da EAEn, eta alokairuaren merkatuari buruzko estatistikaren arabera 10 2016tik. Igoera horren ondorioz, alokairuan bizi diren familiek 65%ek errenta erabilgarriaren 30% baino gehiago erabili behar izan dute alokairua ordaintzeko. Estatuko gobernuak orain arte alokairu errentei buruz hartu dituen premiazko neurriak, krisi sanitarioak, kalteberetasun sozioekonomiko handieneko egoran dauden errentariengan duen eragina arintzekoak izan dira, baina egiturazko erreformoak egin behar dira etxebizitza eskuratzeko erregulazioaren gaian. Premia biziko ondasuntzat jotzeko, inbertziotzat jo beharrean. Estatuko lege berri baten bidez, etxebizitza merkatu tenkatua duten eremuak zeintzuk diren aitortu ahal izango dira, hau da, azken urteotan alokairuen presioek gorakada handia izan duten eremuak, Euskadiko hirietan eta hiri errentamenduaren esparruan gertatzen den bezala. Euskadiri dagokionez, lege berri batek aurrerapen handia eragin dezake ere etxebizitzaren ekainaren 18ko 3/2015 legearen aplikazioan eta garapenean. Etxebizitza izateko eskubidea defendatzen duten gizarte plataformek etengabe aldarrikatzen dute lege hori. Kontuan izanik, alokairu presio altuenak dituen 3. autonomia erkidegoa dela Euskadi. Toki oinarriak arautzen dituen legeriak, toki erakundei esleitutako mekanismorik ez dagoenez, eta beharrezkoa den toki autonomia baliatuz, erakunde maila guztien arteko lankidetza beharrezkoa da. Hain konplexua den arazo bat irtenbidea emateko, etxebizitza eskuratzea. Horrela, Arrasateko udalak hurrengoa proposatzen du. 1. Espainiako gobernuari eskatzea etxebizitzari buruzko estatuko lege bat onar dezala, autonomia erkidegoan eta udalerrien eskumenen esparruan garatu ahal izateko, etxebizitzaren funtzio soziala blindatzeko eta Espainiako Konstituzioaren 47. artikuluan jasotako etxebizitza duin eta egokia izateko eskubidea benetan betetzen dela eta errespetatzen dela ziurtatzeko, oinarrizko hornidurak barne. 2. Eusko Jaurlaritzari alokairu sozial eta eskuragarriko etxebizitzen parke publikoa handitzeko eskatzea. 3. Arrasateko udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio, etxebizitzari buruzko ekainaren 18ko 3/2015 legea garatzen jarraitzeko eta alokairua sustatzeko politikak bultzatzeko, familien errealitate ekonomikora egokitu daitezen bultzatuz. 4. Arrasateko udalak arlo horretan eskumena duten erakundeekin elkarlanean eta koordinatuta, gazteentzat eta errenta ahulenak dituzten pertsonentzat alokairu soziala bultzatuko duten politika garatzeko eta lan egiteko konpromisoa hartzen du. 5. Arrasateko udalak foru aldundiei eskatzen die, Eusko Jaurlaritzarekin koordinatuta, Euskadiko zerga koordinaziorako organoaren barruan, etxebizitzaren fiskalitatearen arloan neurriak hartzeko formulak azter eta proposa ditzatela. Etxebizitza alokatzen duten pertsonen kenkariak egokitu eta aztatzeko, beren errenta mailaren arabera eta etxebizitza alokatzearen bidez, lortutako errentak progresibotasun printzipioan jartzea. Interbentzioak. Ez dago interbentziorik? Bai, Eba? Gure aldetik adieraztea alokairuen presioaren espekulazioa gure herrian errealitate bat dela, ez dela normala etxe batean alokairua eta salario minimoa ia parean egotea, ez dela normala lana egin alokairua ordaindu eta hilabetero prekarietatean bizitzera kondenatuta egotea. Eta horregatik instituzioak eta alderdi politikoak espekulazio hau murrizteko bete beharra daukagula uste dugu. Borondate politikoa baldin badago instituzioak
hau aldatzeko erremintak baditugulako. Akordio hau pauso txiki bat izan da, baina gehiago behar dugu. Orain dela 3 egun gai zerrendan alokairuen gaineko bideo desberdin zen. Erregistratu genuena eta gobernuak aurkeztutakoa. Bozeramaile batzordean eskatu genuen gobernuak kontramozio bat aurkeztu beharrean bi mozioen edukia lantzeko eskaera, eta 2 egun hauetan lortu dugu minimo batzuk adostea. Baina nire aldetik esan behar dut hobeto egin dezakegula, gobernuak hilabete bat lehenago eukitzen duelako oposizioaren mozioak, baina oposizioak berriz gobernuaren mozioak bozeramaile batzordean plenorako 5 egun falta direnean. Beraz, argi dago gobernuaren eskuetan dagoela mozioak denboraz lantzea. Eta honen harira, asko hobetu dezakegula eta hurrengorako negoziazioak korreo bidez in extremis egin beharrean, alderdi guztiak mahai batean, bai ematen bueltan akordioak lantzeko eskaera luzatzea. Eta hori, mila esker. Bai, Maider? Bai, guk mozio honen erretiratzea eskatzen dugu. Alde batetik, mozio honen testua jaso dugulako arratsaldeko 3:17 WhatsApp bidez. Ez dugu ezer jakin hori baino lehenago. Gure taldeko kide askok ez dute irakurri ere egin. Uste dugu improvisazio maila eta profesionaltasun falta hain handia dela zalantzak daukogula, mozioa bere horretan onartu daitekeen edo ez, eta galdetzen diogu idazkariari guk testua 3:17 jasota, ia posible dan mozio hau aurkeztea arratsaldeko 6:00. Ez duzkulako inolako astirik eman mozioa aztertzeko. Eta uste dugulako gauzak horrela egitea ez dala arrasateko udalak merezi duen maila politikoa. Horregaitik eskatzen dugu mozio honen erretiratzea. Nuska? Barkatu. Bai, lehenengo gustuko jaten, legediaren aldetik idazkariak erantzun dezan, mozioa hau balioagarria dan, eta gero nire hitzak adieraziko ditut. Ana, mesedez? Bai, nik komentatzen dizuet, beti komentatzen dudana. Zuek daukazue aukera, ia azkenengo momentura arte, udalbatzarraren aurrean dokumentu bat aurkezteko eta dokumentu horrek izateko adierazpen instituzional edo erakunde adierazpen izaera. Orduan, pleno aurretik ze puntura heldu zareten, nik hori ezagit, printzipioz aurkeztu dozue bitalderen artean, eta ez dakitzetena da, formula edo oinarri nahikoa zauen adierazpen instituzional bezala ulertzeko. Eta gero, zuek erabakitzen dozue aurrera egin mozioarekin edo erretiratu. Beti bezala, beti zuen esku dago. Bai, Anuska? Bai, alde batetik, gogorazi nahi dut, osteguneko bozeramaile batzordean, Eba Buinek esan duen bezala, genozkan 2 mozio. Alde batetik, Eba Buinen taldeak aurkeztutakoa eta udal gobernuak aurkeztutakoa. Konpromesuanik bertan hartu nuen udal gobernu bezala, hauin Andreak ondo azaldu duen bezala, akordi batetara iristeko ea gai ginen eta beste proposamen bat egingo genuela, beti ere aldu gil, beraiek izan direlako, beraiekin genauzkelako hartu emon hauek. Maider, inundik inora, etzen uten inungo aipamenik esan, batuko zinaten, ezer. Azkenengo 2 egun hauetan egon gara hauen Andrearekin eta bere taldearekin hitz egiten, mailez, telefonoz eta jakin ere badakigu, zuk Ebarekin gai honen inguruan zurekin hitz egiten egon dela atzotik, eta gaur alde batetik jaso dezu mozio hau eta nik ere telefonoz deitu dizut esanez, akordi batetara iritsi garela. Beraz, denbora izan dezute, zuen aldetik ez dugu inungo proposamenik, ez komentariorik, ez sugerentziarik ezer jaso, aurreko ostegunetik eta Eba Buinek esan duen bezala, beraien mozioa zegoen mahai gainean duela hilabete, gurea sartu da, eta egia da Eba, baina legeak marketzen du
bozeramaile batzorde, baino 2 egun lehenaur arte sartu daitekela mozioa, eta legearen baitan gaude, eta guztia legez ondo eginda, eta hemen gertatu dana, 3 taldeen artean, udal gobernuko 2 taldeen artean, eta Eba Buinek ordezkatzen duen taldearen artean, akordio batetako gaitasuna izan degula. Espero dugu urrengoan ere EH Bildu sartuko dela. Baina, Morras Andrea, mesedez, ez jarri besteon eskutan zuen ardura eza hori. Ez jarri besteon kulpan. Guk lortu dugu 3 alderdien artean lanketa bat egitea, eta ona dakargu mozioanik animatzen zaituztet, moziora gehitzeko, orain. Mila esker. Bai, Maider? A ber, Anuska, nola animatzen gaituzu zuen moziora elkarreratzen ez baldin badute gure taldeko batzuk aukera izan irakurtzeko. Hori lehenengoko gauzia. Bozeramale batzordean esan zan landuko ziela 2 mozioak, Eba Buin nirekin kontaktuan jarri da, nik esan nion Victorri berarekin egongo nintzela, Eba Buinaren eskuetan utzi nuen, nik atzor arte ez nuen ezer jakin, eta gaur 3 eta 17 jaso dut akordioaren testua. Berriz esaten dut. Nire ustez, eta guretzako ez da profesionala. Ez da profesionala hola lan egitea. Ez da nik zuen eskuetan izte hotela, eta ez, lan egiten da modu baten, eta guk momentu honetan, gure taldeko batek baino gehiago, akordio hau ez dutza eman astirik irakurtzeko lanetik zuzenien etorri dalako. Ziur nau zuen taldeko batzumak besta. Beste alde batetik ez dut ulertzen gauza bat. Guk mozio bat sartu izan nahi genuen beste egunean, 2 egun lehenago bezalako sartu, etzan onartu. Baina zuek mozio hau adostua izan dana, arratsaldeko 3etan, momentu honetan sar dezakezue. Orduan, hor legalkin nik ez dakit, ero ezberdinak garen, edo legea nola interpretatzen da, hori ja anaren eskuetan usten dut, eta hor teknikoki ez naz sartuko. Baina, berriz esaten dut, 3 eta 4 pasatzen jakun testo bat aztertzeko eta zuekin elkarrekin momentu honetan baietza emateko, eske ez dauela astirik. Ezin dugu horiein, zeidoia guztiz lan egiteko modu eraginkor eta efikaz baten kontra. Eta guk holan ez dugu lanik egiten. Eta esan dezakezu nahi dozuna, baina niri WhatsAppez heldu zait akordio hori 3 eta 17. Eta hola guk eskatzen duguna da mozioa erretiratzea. Aukera izan deigun geuk baloratzeko eta aztertzeko ia bat egiten dugun edo ez mozio horrekin. Beste norbaitek izan nahi du? Bai, Eba? Bai, lehen aipatu dudan bezala, alderdi guztiak mahai baten bueltan akordioak landu beharko genituzke, eta ez da izan horrela, beraz, ni bertan bera usteko borondatea daukat. Beste norbaitek izan nahi du? Bai, Maider? Eskertzen dotzut, Eba, ze uste dut bat gatozela udal honetan mozioak mai baten bueltan landu beharrean, lantzen die e-mail bidez, WhatsApp bidez eta telefono bidez, eta beti azkenengo orduan. Eta uste dut guk udal honetan darabilgun gaiak larreiko garrantzitsuak diela, hola egoteko orduen bat nator zuekin, eta gonbidatzen dotzuet danoi, mozioak lantzeko kudeaketa eta gestioa beste modu baten izaten, eta sistema beste bat izaten. Eta horrela ez da gertatuko, gaur gertatu dana. Eskerrik asko. Bai, Anuska? Ez dakit hau nola erabaki dugu, baina guk taldean erabaki barko genuke udal gobernua ez gaude batera, guztio gaude banatutan, nik ezin dezaket, hauen Andrea, agian zu bakarri zaude hemen eta zuk erabaki dezakezu hori, nik hori ez noa erabakitzera. Udal gobernuan hemen pertsona asko gaude, eta nik erabaki hau, bertan bera ustera, nik ez dut hartzen. Ez dakit momentu honetan nola zer egin dezakegun, baina nik erabaki hori ez dut hartzen. Ez gaude danok bueltan,
hemen gaude bakoitza leku ezberdinetan eta nik taldeko erabakia beharko nuke eta ez dauka taldeko erabakia. Beraz, nik EAJak ez du usten mai gainean. Ez dakit, Noski, eske onargarria da, ni esaten ari nazena, ontsa zuk esan dozu gai berdin-berdinarekin. ez, baina guk erabakita daukagu mozioarekin aurrera egitea. Morales Baina zuk Andrea, ezin dozu momentu honetan, H Bilduk ez du, ni hitz egiten nengoen, H Bilduk ez du mozio hauen inguruan ez errezan. Ez pasadan ostegunean, ez ostiralean, ez larun batean, ez igandean, ez astelenean. Zurekin azkenengo egun hauetan maider hitz egin dut gaur, hitz egin, atzo hitz egin zen Ez Ebanekin. da egia, eske, begira, Maider mesedez. ez, zuk aurkezten duzu mozio bat, eta gonbidatu behar dituzu beste alderdiak. Nik zurekin egin nuen berba atzo, baina testua jaso dut gaur. Eta nik ez dut zurekin berba egin. Egin dut berba Eba Abuinekin. Zurekin ez. Ez esan gezurrak. Esaten nabilena da, zurekin gaur. Baina ostegunetik gaur arte, behin bez, Baina beste gauza bat zate dutut, eske esaten nabilena. Zuk esaten duzu ezin dozula erabaki hori hartu, momentu honetan, zergaitik ez daukotzulako denborarik aztertzeko, ta taldean egon behar zarelako, ta taldean erabaki behar dozulako hori, ez? Ba, esaten ari zara, ni esaten ari nazen gauza bera. Horrela ezin leikela gestionatu udal bat. Azkenengo momentuan, erabakiak hartzen azkenengo WhatsAppez, telefonoz, eta elkarrizketak azkenengo atzo egon ginen. Kriston mozinua gaur erabakitzeko eta atzo egon ginen. Hori da, eske hone die moduak, Arrasateko udalarenak zoritxarrez. Bai, Andoska. Hauen Andrea, guk adostutako mozioa zu mai gainean utzi nahi dezu? Bai, ni adieraztea ez dudala nire burua hemen errepresentatzen bakarrik, Ezker Anitza eta Podemos ordezkatzen ditudala, baina bi alderdi hauek bat egiten dugula moduak ez direla egokienak. Eta gure hausnarketan hori barneratuta zegoen. Horregatik, nire aldetik borondatea daukadala, hau beste pleno batera, eta hobeto lantzeko alderdi guztiekin. Noski, akordian dagoen ez udal gobernua eta zuen artean, eta Hauen Andrea, zuen aldea, bertan bera utzi nahi badezute, guk bertan bera utziko dugu akordia hau daukaguna, baina orduan EAJ guk daukagunekin, udal gobernua daukagun mozioarekin aurrera egingo genuke. Bueno, nik pizkat, bai, Kepa? A ber, barkatu, A ber, Anuska, ez da inzaia. Ez da formalismoetara jotzea nahi degunean, jo dezakegu nahi dozun puntura arte. Hemen eskatu dan bakarra, eta niretzako ez da inzaia, da, puntua, albaldin bada, atzeratu, hausnartu hilabete honetan zehar, eta hurrengo hilabeteko plenuan, agian, adostasuna lortu ezkero, joan gintezke adierazpen instituzional bat moduan. Ez dakite, izan leike rizar el rizo nahi baldin baduzu. Nahi baldin baduzu, hori esan dozuna, atzera bota gauzaren akordioa, baina nea jota PSeko aurrera eraman, zen gauzak naturaltasunez lantzera. Eta naturaltasunez lantzera izan daiteke, bertan bera usten gau, eta borondatea dau. Bai EH Bilduren partetik, bai EAJ, PNV, PS, PEE, eta bai aldugu Ezker Anitza Arrasateko taldearen partetik, danon artean batu, eta adierazpen instituzional bat saiatzen lortzea. Ez baldin bada lortzen, joango are mozio batera, edo bi mozio desberdinetara, edo mozio bakarrera. Baina, guazen naturaltasunez lan haitxia udaletxe honetan, ez dakit niretzako ez da inzaia. Borondatia bakarri behar da. Zuk eta nik honetaz berbain gau azkenengo egunetan. Gauzak naturaltasunez landuin bar ditugula. Guazen naturaltasunez lan haitxea, eta guazen gauzak patxada zeitxea. Ez baldin badu zuen nahi, eta berriro atzera jotzen baldin badugu, bakarrik PSEkoa, nik uste dut naturaltasunez lan haitxea proposatzen baldin badizuegu, eta zure taldeko inor, ez dala horren aurka egongo. Ze uste dut zuen borondatia, zeuek horrela esan da, zuen borondatia dala, oposizioko talde guztiekin akordioetara llegatzea. Guazen saiatzera, ez da inzaia. Naturaltasunez hartu digun, atzeratzen dugu eta urrengo hilabeteko plenora akordio batekin eraman baldin badezaku, ez alda hobea hori.
Nire ustez, risoa gehiago ere, diskurtzia bilatzen ari garela, guazen gauzak, beste normaltasun batez egitea, udaletxe batetan gaz, ez da parlamentua, ez da Madrileko kongresua. Ez? Nik uste dut, hausnartu inbarko zenuketela, hor daun Maria da alkatea eta Susana PNV-ko bosera maila, eta imaginatzen dut beste guztiek aurka ez luketela boskatuko, hau atzera eramaten baldin bada. Baina, bueno, zeuen esku gelditzen da. Beste norbaitek itzan nahi du? Ni pixkat historia egitearren. Udal honetan ni alkatena izenetik behintzat, bai aurreko legealdi osoan, bai honetan ere, mozioak lantzeko erabili den prozedimendua hau bera izan da, eta askotan gertatu da mozioak azken momentuan aldaketak egotea, plenoaren eguneran izatea aldaketa horiek, eta aldaketa horiek inkluso plenoa baino 5 minutu lehenagoko aldaketak izatea. Noski, EH Bilduk egin izan ditu horrelako aldaketak, askotan gertatu izan da, eta bestela, aktetara joko dugu, eta bertan ikusiko da. Beraz, historikoki erabili den prozedimentua gaur esatea hemen baliogarria ez dela, nun gainera kontutan hartu behar da, mozio hau ez dala berria, ez dala pasadan ostegunekoa, baizik eta aurreko osoko bilkurarako aurkeztu zirela 2 etxebizitzaren mozioak, bata EAJak aurkeztua, bestea Podemos alduguk aurkeztua, eta ez zirelako iritzi denboraz, aurreko osoko bilkuran, hau da, apirileko osoko bilkuran, denboraz iritzi ez zirenez, idazkariak esan zigun, ez zirela sartuko apirileko osoko bilkuran, eta itxoin behar esan dugu, hilabete oso bat mozio hauek ekartzeko. Beraz, oposizioak ezagutzen zenituzten, eta EH Bilduko kideok ezagutzen zenituzten mozio hauek duela hilabetetik. Beraz, borondatea egon izan balitz zerbait amankomunean egiteko, hilabeteko epea eduki dozue. Bozeramaile batzordea horretarako izaten da. Bozeramaile batzordean egiten duguna da, mozioak baldin badaude eta mozioak adosteko borondatea baldin badago, bozeramaile batzordean islatzen du talde bakoitzak borondatea ote duen edo ez mozioak adosteko. Pasadan osteguneko bozeramaile batzordeak Eba Buin Andreak borondatea erakutsi zuen mozioak adosteko, EH Bilduren aldetik esen borondaterik erakutsi mozioa adosteko, eta orduan mozioa adostu izan da borondate hori erakutsi duen taldearekin. Nik uste dut hemen ez dagoela aparteko eztabaida gehigarririk. Baldin eta ikusten baldin bada, gaia oso interesgarria dela, mai baten bueltan alderdi guztiok egin dezakegula gai honi buruz hausnarketa sakonago bat eta adierazpen instituzional bat, ekarri daiteke hurrengo bilkuran ere, ostera beste adierazpen instituzional bat, danon artean landutakoa eta danon artean adostutakoa, baina horrek ez du esan nahi, gaurko mozio honek ezin duenik aurrera jarraitu. Beraz, nik eskatu nahi diot idazkariari pasa gaitezela mesedez mozio hau bozkatzera. Bai, Maider? Lehenik eta behin, gezurra esan dozu, nik bozeramale batzordean zu esengo zen, eta Nuskak esango dutzu, eta Eba Buinek esango dutzu, nola nik Victorri esanion, deituko niola mozio hau lantzeko. Egia da, ero ez da egia? Egia da, ero ez da egia? Joan eta begiratu aktara, zu esengo zen. Orduen ez esan, borondatea, ze borondate izan geuen edo ez. Hori nik esan nion Victorri. Zu esengo zen. Beste gauza bat, gu ez gabitzitze egiten mozio hau dan edo ez dan, edo noiztik dakigun edo ez, edo fanzan hilabetetik edo ez. Gu esaten ari garena da, guk jaso dugula, zuen akordioa orain 2 ordu. Eta hori, guretzat ez dala baliogarria lanketa hau egiteko. Eta eskatzen dotzuten azkenengo gauza da, emango doztazu adibideak ia noiz Ezkerra Abertzaleak aldatu dituen 5 minutu lehen hau mozioak? Emango doztazu adibide bat, edo 2?
Bai, emango dizugu adibideak, Maider. Aterako ditugu aktak eta aktekin emango dizugu adibideak. Ez, hain argi baldin badozkazu gogoratuko dituzu ba. Ez dara akordetan baten abez? Nahiago dut aktekin adibideak eman zuzenian, eta bozera maile batzordearen akta, entzun dut, ez nintzen bertan egon, baina entzun dut. Orduan, nik esan ditut esan beharrekoak, prozedimentua beti izan da horrela udaletxe honetan, eta idazkari nagusiari eskatu nahi diot bozketara pasa gaitezela. Ana, bozketara pasatuko gea. Bai, Joseba? Bai, atzaldeon. Arritxutan hau, oso arritxutan hau, zelako defizit demokratikoa daukon udaletxe honek. Zelan planteatzen dozuen mozino bat, bozketara zenen denuzik etzuen mozino bat, testu hori nik ez baldin badaukot. Ni naiz Mondrautarren ordezkaria ere zuen moduan. Eta nik testu hori ez daukat. Eta ez dakit ze bozkatu behar da. Eta nik indefentsio egoera honetan, zelan plantatzen duzue bozketara erutia guk testu hori ez dauko gunean. Eta eskatzen dutzat, Anari, eritzi teknikoa, zinegotzi batzuk testu eukibarek, jakin bare ze bozkatzen dugun, ea hori legezkoa da. Bueno, ni printzipioz esango neuke, berez dala gaizerrendan eta banatutako dokumentazioarekin batera, egindan testu bateratu bat. Orduan, neurri handi baten ezaguna da gaur ekartzen dan testua. Izan ere, ez dauka aldaketa, nik esango nukeia, inungo aldaketarik, elkarrekin aurkeztu zauen jatorrizko testuarekin. Barkatu da, oso desberdina die. Elkarrekinen testua eta oin zuk irakurri dozuna, zenik eukido gainean, elkarrekinena, eta saiatu naz jarraitzen zuk irakurri dozuna, eta estatoz bat gauza askotan. Elkarrekinek plantatzen dauen gauza asko, oin ekarri dozuen eta irakurri dozun testu horrekin, estatoz bat. Gauza asko falta die, elkarrekinen mozinotik, oin onartzera plantatzen dozuenera, gauza asko falta die. Eta ni indefentsio egoera handi baten sentitzen naiz. Eta hori ez da demokratikoa. Ni ben herritarren ordezkaria naiz, eta ni ben nahi duteuki, zuek beste guztio dokutzen informazio berdina, eta ez daukat. Víctor? Sí, buenas tardes. Yo opino que si esta moción, la que hemos puesto ahora consensuada con Elkarrekin Podemos, que es un poco la fusión de las dos mociones, cogiéndolo de ellos y la nuestra, si es legal, adelante. Nuestro grupo, adelante. Si no, sí hay que retirarla, presentar la que teníamos conjunta con PNV y PSOE. Y es cierto que, Maider, me dijiste que me ibas a llamar, estoy esperando todavía. Sí, claro, porque cuando Ibon nahi baduzu inbarre, baina egia da, claro que estás esperando todavía, porque yo le dije, Eva me llamó diciendo que tú le habías llamado a ella, y entonces yo le dije a Eva que esperaría lo que vosotros acordarais. ¿Cierto o no es cierto, Eva? Bai, horrela da. Nik borondatea azaldu nuen, Eta horrela izan zan. Orduan, kontu zaber zer esaten dan, Maria, zer gezurra esan dozu. Hitza eskatzen dut. Eba, bai? Bai, nire ustez hausnartu beharko genukena da, prozedimendua nola hobetu, ez? Gertaera honekin ikasi eta ez harriak botatzera, zuek egiten zenuten, nik egiten dut, prozedimendua argi ikusten da hobetu behar dela. Horretaz lana egin eta horretaz jarri dezagunez gure gogo guztiak.
Beste norbaitek izan nahi du? Bozkatera pasatu algara, Ana? Orkestu dozuenak atzera egiten ez duzuen bitxartien nik ez dukat ezer esateko horren inguruan. Orduan bozkatzera pasatuko gea. Eba? Alde bozkatzen dut, baina prosedimendua aldatu behar da. Ibon Arrupe? Alde. Itxaro Artola? Ez dut bozketaretan parte hartuko, ze oraindik ez naz aklaratu zer bozkatu behar dan. Eta Josebak esan daun moduan, nik ez dut ezer irakurri, hau desproposito galanta da, gezurrak besteik ez ditut entzun, eta ezin dut parte hartu zirko mediatiko honetan. Amaia Zeciega? Alde. Gaizka Eraña? Bai, atzaldo, neupe ez dut euki astirik irakurritzen neuken beste bisek, baina adostutako ebe ez dut euki nire eskutan. Beraz, neupe ezin jote zer, indefensino sentitzen, nube, ez dut euki astirik. Anuska Ezkurra? Alde. Joseba Azpeleta? Ez dut parte hartuko zirko hontan, ze ez dakit zer ari zarien onartzen eta eztabaidatzen. Victoriano? Victor, mikrofonua. A favor. Ander Garay? Alde. Nerea Hernández? Atzaldeon, nik nire taldekideak esan daudenan arira, nik ez dut testua jaso, beraz ez dakit zer bozkatzen ari zarien, eta ez dut parte hartuko bozketa honetan. Juan Ramón Mendieta? Alde. Maider Morraz? Ni bai jaso testua, WhatsAppez, irakurri dut, ez duzten munastirik konparatzeko bestiekin, ez duzten munastirik nire taldekidiekin hau lantzeko, eta orduen ez dakit zertan ari garen, eta gainera gehitu nahiko nuke, nire zalantzak ditudala, ia horrela bosketa bat egin daitekeen edo ez. Eta ez dut parte hartuko bosketa honetan, besteak beste agerian gelditu dalako, batzuk gezurrak esateko daukotzuen aurpegisa, jasan ezina dalako. Ez dut parte hartuko bosketa honetan. Maitane Muñoz? Alde. Aritz Murua? Alde. Joana Sánchez? Alde. Edurne Unamuno? Bai. Eugeni Uribarren? Bai. Kepa Urteaga? Ni nire lankidiek esan dutenari ezin dotzat ezerrez gehitu, ze hori da nahi gertatzen jaten berdina ez dut jaso eta ezin izan dut irakurri. Bakarrik esatia pena badala Anuska ez aprobetxetia aukera hau lan batera egiteko. Zoritxarrez ezin dut parte hartu. Aitor Zubiaga? Ez dut parte hartuko, osketan. Mario Barretxena? Alde. Amairu Baiesko. Onartu da gelditzen da. 7. puntuan galde erantzunak. Galde erantzunak badaude. Bai, Maider? Bai, guk
hainbat gai ditugu eta bat da Juana Ruiz aktibistaren inguruko galdeketa edo hausnarketa bat. Bai, Juana Ruizei udal honek bere momentuan Zisjordanian egiten ari dan lanagatik diru laguntza bat eman zitzaion, eta uste dut danok dakizuen bezala bere egoera momentu honetan oso larria da, espetxeratuta dago, 75 egun egongo da edo posibilitatea dago 75 egun atxilotua egoteko jakin gabe ia zeintzuk diren egosten zaizkion delituak, eta gureko geuke jakitzea udal honek zerbait egin behar duen, edo zein dan bere posizioa, gure udalera etorri zalako bere momentuan bere proiektua azaltzera, eta bertan Zisjordanian aurrekin eta hezkuntzaren inguruan egindako lan horren baitan, gureko geuke jakitzia hausnarketarik egindan, babesa eman behar zaion, galdetu behar dan ia zegoeratan dauen, hortaz hitz egin duzuen. Beste galde eskerarik badago? Bai, Anuska? Bai, badauz, badauzkagu bai. Ez, Maider, zure galderari erantzuna, esnekien galdera hau egingo zenuenik, ostiralean galdetu nizuna zerbait zegoen, eta esnekien gai honetaz egingo zenuenik, orduan galdera jasotzen dut, eta erantzungo dizugu. Mila esker. Besterik? Bai. Gero badaukagu baita ere, beste egunean, atzo, Alde Zaharreko Zuntzaren inguruan, agertu zen prentzan notizia bat gero kendu egin zana, orduan hor jakin genuen momentu baten badagoela akordioren bat Zuntza 2021 plataformarekin, edo, zeo zertan ibilizaretela. Bihar itxuraz, ez dakit prentza horrekorik daukazuen edo zer, eta nola ez garen entretan, gureko geuke jakin zer dan adostu dozuena, adostua egoten baldin bada zerbait, nola landuko duzuen gurekin, noiz enteratuko garen, ze batzordetara ekarriko duzuen, zeintzuk izendiko diren, hartuko diren pausoak, ze enpresarekin egon diren kontratuak, noiz jarriko dan Zuntza, eta bastante galdera. Gureko geuke jakitzia, prentzatik enteratu baino lehen hau, zuen gandik. Bai, Ibon? Bai, Maider, ez da egon inolako kontraturik, enpresa batekin ere ez, orduan, kontratuak edo da zenean, pasatuko dugu irigintzen gurumen eta mugikortasun batzordetik beti egiten dugun bezala, eta emungo dugu guztiaren berri batzorde horretan. Lanketen gaineko berririk, ez dakit 6 urtetan sekula ez da emun, lanketa guzti lotuta dauen arte. Bale, galdetzen dutzut, enteratuko garen lehenengo prentzatik, edo lehenengo gu enteratuko gara eta gero prentzara joango zarete? Informazio ofiziala dagoenean eta kontratuak eta dauzenez, batzordetik enteratuko zari, prentzatik enteratu aurretik. Prentza eta izan daitezke egitasmoen eta berri emateko, baina ez inolako kontratuen esleipenen berri, hori argi da, sekula ez dugu horrela jokatu, guk, bint. Ez nahi dutzutena esan da, bihar prentza horretan guk jasoko dugun informazioa, ia Zuntza 2021ekin eta Alde Zaharrean jarriko duzuen posibilitate horrein inguruko edukia jasoko dugun prentzatik edo lehenago zuen gandik. Bixar, prentzatik egitasmo baten berri izango duzue, behin esleipenak eta guzti hori batzordetik enteratuko zarie, prentzatik enteratu horretik. Betikoa. Gare azkenak beti enteratzen
nundik norakoen udal honetan gertatzen dien nundik norakoena. Askoz garrantzitsua da zuendako argazkia, barne lanketa baino. Gero, Anuska, ez du balio elkarlana, guztion arteko komunikazio sistemaren hobekuntza, eta guzti hauek geratze jatzue hitz handi askotan, eta azkenean gu herriaren ordezkariak garen ez zue bezala, azkenean informazioarekin egiten duzuen erabilera, ez arie konturatzen zenbat kalte sortzen digun guri. Orduan, pena bada, ze ikusten da gainera esan eta esan gabitzela, zuek asko esaten dozuela bai, hobetuko dugu, baina, Ibonek oso argi itxi dagoen bezala, gauzak horretan jarraituko daue. Hau esan da, nahi baldin baduzue pasoko naz beste punto batera. Espaukotzu ezer esateko. Bai, Maider? Bai, gure gauen bebaita, eta esan hauen bozera male batzordean, gureko geuke ostalariekin egondien diru laguntza alderro zuzenak, eta egondien negoziazioak eta bertan egondan arreta, baita pandemiak kaltetu izan dituen beste lanbide eta beste kolektibo batzuetara bebai zuzentzea. Eta horren inguruan gureko geuke zela baiteko zerrenda bat egitea uste dugu faltan dauela eta aspaldi jaurte eta piku bedaroiagu pandemiakin eta gu dakigula ez da oraindik egin azterketa bat herri honetan ia ze sektor eta ze profesional izan dien oso kaltetuak lan bari gelditu direnak edo lana bere normalidade horretan ezin dutenak egin edo familiak oso kaltetuak izan direnak, horren inguruan ez da inolako azterketarik eta uste dugu ostalariei eman zaien arreta eta garrantzi hori beste profesional batzuei eta bestelako sektore batzuei bebai zabaldu egin behar dela. Ez dakit hortaz zeozer pentsatu duzuen, hori da galdera. Bai, Anuska? Ez, berrez dinot, ez genekien gai hau atarako zenuenik, hartzen dugu kontutan ezu komentatzen dezuna, eta bai bozera maile batzordean edo batzorderen baten erantzungo dizugu. Mila esker. Eba? Bai, aurreko gaiaren inguruan, zuntzaren gaiaren inguruan esatea, hirigintza batzordetik ez dela pasatu gaixa. Eta lehengo egunean izan zenuten bilera, prentzan irakurri dugula, baina ez daukagula informaziorik. Ez dela batzordeetatik pasa hori. Jasotzen dugu zure kezka. Beste galderarik? Bai, Ibon? Bai, Eba, ze prentzatan irakurri duzu hori? Nik ez dute prentzan inun ezer irakurri. Mondra berrin irakurri dut. Maider esan dauen moduan gero desagertu inda. Baina, bazegoen. Eta zer jartzen zauen Mondra berrin, zer esaten zauen? Ez dut irakurri dana. Bakarrik zati bat, baina... Zuekin lortutako akordioa. Ez que, esaten duzue, komunikabideetan agertu omen da informazio bat, ezin duguna kontrastatu guk ere, izugarrizko indefensioan sentitzen gara, ze ez daukagu kontrastian hor ze jartzen dauen, eta izan duzue, desagertu indala, ez dakigu hor jartzen dauen egia dan, gezurra dan, ez dakigu ez ebez, orduan gu, egostea, hipotetikoki, prentzan irakurri dozuen informazio baten gainean, ez dugula emun informazio horik batzordetan, hau da, ez dakit nizer esan, lehen hemen indefensio modoko hitzak entzun duzu ez, ni bai hori sentitzen az oso indefenso, eta bueno, bai, aluzinatu da zuen gaitasunak lehenengo gauza bat esateko eta gero berdina itxeko zuegez, baina bueno. Ongi etorri gure klubera, Ibon. Kepa? Bueno, babesgabetasun horretaz berbaiten dauela, Ibonek. Nola euki bar duzuzuk, Ibon, babesgabetasuna?
zuk manejatzen baldin baduzu informazioa, zu baldin bazabiltz kontaktuetan, eta ez kontratuetan, Maiderre uste dut lehen bebai, kontaktuak esan nahi zauela eta kontratua esan da, baina, zu ibilizara kontaktuetan enpresekin, zu ibilizara kontaktuan zuntza 2021 batekin, eta esaten duzu, babesgabetasuna sentitzen duzula, ez daukazulako informazioa, zuk manejatzen duzu informazioa da, nahi, zu zara manejatzen dauena, eta zu imaginatzen dut, irigintzatik eramaten dozuelako, horregatik esaten dut zuk personalizatzen dozugan, zu zaralako irigintzako batzorde burua. Baina, zuk zeu manejatzen baldin baduzu, eta irigintzatik lantzen baldin bazabiltzate, zelan esan dezakezu, gu entera hogare errefiloi ez horrela, ze badakizue zelan funtzionatzen dauen Mondra Berri, eurak publikatu itzen daui eta azkarrasko deitzen jako notiziak erretiratzeko, orduen badakizue publikau egingo da, intzala eta gero desagertu intzala informazioa Mondra Berritik. Baina ni sentitzen dut, baina eske kriston grazia itxe dozta zuk esatea indefensioa daukosula, batzordeetatik ez dia pasatzen gaiak eta zuk esaten dozu babesgabetasuna daukosula, sentitzen dute, baina ezin zaitu sinistu hori izaten dozu nian, ze zu zara batzorde buru moduan, oberen dakiena zenolako kontaktu eta zenolako gestinoak indituzuen, eta bixar prentzaurreko batetan emango dituzuen egitasmo horiek ez baldin badira betetzen, orduan esango nun, bai, bonek dauko arrazoia, baina eske zuek bixar egitasmo horiek publikatzen dituzuenean, horiek izango dira, aurrera eramango diranak, orduan, barkatu, ez nabil zutaz parrez, nabil parrezka egoeragatik, grazia itxen dozta hori, zuk esatia, babesgabetasun puntu bat daukosula kasu honetan, eta ez dakit, babesgabetasuna informazio ez daukogunak eukiko dugu, ez zeuk? Beste galde erregurik? Bai, ni bai. Bai? Ibon Arroperi zuzenduta. Nik eukin noben astixa Mondraberriko notizia harrapetako. Eta Mondraberriko notizian eta testu horretan, esaten da, oin hemen dokote eta nabil irakurtzen, adibidez, apirilaren 29an udal gobernuarekin edukitako 3. bileraren berri emateko idazten dizugu. Osa, apirilaren 29an edukizin duten 3. bilera. Orduan, indefensioa, 3 bilerin jozu, badokotzu informazioa, zerbaitxetaz ari zarie. Zuntza 21ak jarraitzen dago esaten, idazten dago, eren informazioaren berri muten dago, eta labur bilduz. Udala Masmobil enpresarekin akordeo batera heldu dala. Enpresaren izenatan esaten dago. Zuntzak ez dago esaben asmatuko enpresaren izena, udalak izango zotzan, ez? Eta gainera esaten daue, 3 aukera daudela. Atariko bizilagunak zuntza sartzeko interesik ez izatea, atariko bizilagun batzuk zuntza soilik atariraino sartu nahi izatea, bizilagun guztiak presegotia zuntza sartzeko, hori dana zuk ez dakitzu ez, Ibon? Hori dana 3 bileratan zuntza taldearekin ez dozu egin berba, ez? Gero, esaten dabe taldeko idatzi hontan, zuntza 6 fase zonaldetan banatuta sartuko da. Lehen fasearen esleipena, maiatzaren 13rako ina egongo dala. Eta zuk ez dakitzu ezebez, ez? Irigintzan honetaz ez dakitzu ezebez. Eta gainera hasiko dira Iturrioz kaletik. Hau dana be ez dakitzue. Eta bigarren fasea Mala kaletik izango dala. Honetaz bezebez. Edo igual zuntzekuak dan asmatu daue, eta gana da gezurra. Eta gainera esaten daue, urrengo faseak etorriko ziela, eta hau dan esan, bakitu zinik esan zotzen zuntz taldekuei, irigintzako teknikari buruak. Zenba denbora irango da bien obrak esan aipatu. Bai aipatu zen, Masmobilek inarren obrak, egongo zela aukera beste enpresa batzuk plataforma hori erabila izeteko, eta horretaz irigintzan ez dakitzu ezebez.
Indefensio goran zauz. Ni nauen moduan, zuek onartu duzuen mozio horren inguruan, ez? Igual. Másmobili, maiatzaren 13an obra esleitutakoan, bizilagunen baimenak lortu behar diela, eta zuntzak hartu zauen konpromisoa bizilagunen baimen horre lortzeko, gestinoetan laguntzeko konpromiso hartu zauen. Hartu zauen, zuekin, udalarekin hartu zauen. Zuk hori badakitzu. Ez esan indefensioa zeuzela, ez haizu hemen. Gu herritarren ordezkaria gara. Guk ez dugu eskubidea zertan zabitzien enteratzeko. Zuntzekuak, esan jakin zuntzekuei, mesedez laguntzeko baimen horietan, eta zuntzekuak hasi die, atari informazio banatzen. Ni be Aldezarrian bizinaz, eta neratariko presidentiak be, atzo bialdu zuzkunde, WhatsApp bat. Esan ez, hau dana, atarietan dago informazio hori. Mondraberrin publiko uzan, gero kendu inzan. Orduan, informazio hori ez esan ez dauela, eta ez daukotzuela. Nik bendetan, ez dakitza. Anuska, zuk askotan esaten dozu. Eta bizikidetza batzordean bezaten dozu. Joder, landu beharko ginukela gure arteko kontu hauek. Muten dau, gu hemen bakarri gauzela zuei trabaitxeko. Ez daukotzuei gurekiko inungo begirunerik. Ekartzen duzuen mozinoak guk jakin barek zen mozino dien. Eta Vitorianok esaten dau, que es un math mix de las dos. Hori zer da un math mix de las dos? Un 3/4 de lo mío y un 1/4 de lo tuyo. Hori da onartzen dozuena. Eta guk isilik hori tragauen bihar dugu. Hori da bizikidetza nuska. Hola les goia, señora Bez. Bueno, ya ber baino tasko, del arte. Ibon. Uste dut, parkatuko estazue, hendaz ondo adirazen. Nik esan dut, ez daukotela indefensiorik zer publikau danari buruz. Nik ez dut ikusi zer publiko, eta ez dauko konstantziarik zer publiko danik. Oinzuk irakurri dozuz testu batzuk, esaten dozunak publikauta egon diela. Baina nik ez daketxo hori zuzena dan, nik ez dut ikusi zer publikauta horren. Nik esan dut, ez daukotela informaziorik publikauta egon danari buruz. Eta zuek egon izan dozu, ez publikauta egon da, eta esabatu inda, eta gero norbaitek esan dutzea kentzeko, igual, zuek hain seguru bazauze publiko dana, ez da izango zuek eskatu dutazuela kentzeko gero, ez dakin, nik ez dago konstantziarik publikauta egon danik, ez kendu danik, ez noiz, ez zenba denpora, ez ebez, eta ez dut irakurri, zuk esan dozu ordukotzun testua dala publikauta egon dana, zu dinozulako sinisten dutzut, benetan ustoz, pertsona zintzua zarela, eta ez zaibezela gezurretan. Zaitxot akusau behar nik gezurti, hemen gaur plenuan ikusi dugun moduan, entzun dugun moduan alkateari gezurti deitzen, ez? Pare bat aldiz, benetan uste zintzua zarela eta egixazaten dozula. Irakurri dozuna publikaute egon dela, eta baina nik ez dugu torri konstantziarik, sinistu inbiotzut, hori publikau dela. Eta gero zehaitxe desagertu inomen da, nok eskatu dutze desagertzeko, nik ez. Nik ez dut ikusi publikaute momentu baten bez. Orduan, zue dinozue dana, zuek hemen prestatzen duzu txokolatia eta gero guri txokolate hori jatera obligatzen gaitu zuek. Bai, sentitzen az, oso indefensio handixan eta akusazioekin eta insinuazioekin. Guk prentzara deitzen dugula kentzeko informazio bat, eta nor bialdu dau, nor bialdu dau hori komunikabidetara. Zuek bialdu dozue, igual zuek bialdu dozue, eta gero damutu izariek bialtziaz eta deitu dozuek entzeko, osea, nik ez dakit ezebez. Gai honetaz. Publikazioetaz, esan gure dut, fibrataz, klaro, dakitzetela, baina publikazioetaz ez dakit ezebez. Anuska. Ni neuen lehen hau. Anuska, gero Maider. Barkatu, gaur dukat kristone arazoak hemenen kamariakin eta, bueno, a ber, zuntzotikoaren gaia gainera zuek askotan atargi izan dezute, Urtaga jauna, zukatu dezu gainera pertsonalki gaia atara dezu baino gehiagotan osoko bilkura honetan. Udal gobernua egiten ari garena da, Arrasateko Aldezarrean historikoki egondan arazo bati soluzioa bilatzen gabitz. Behin eta berriz esan zuen, gabitzela zuntz optikoari
egoteko, aldezarrean egoteko, soluzio bila. Eta hor egon zan, ez ditute izenak aipatu nahi, beste enpresa bat egon zan baita gai honen inguruan kudeak eta gestio ezberdinak egiten, oren bigarren enpresa baten izena baita atara dezute, eta ia da, zuntz optikoaren plataformarekin, beraiek bai dira aldezarreko bizilagunen ordezkariak, beraiekin bildu gara, batu gara bat baino gehiagotan, beraiekin ari gara hartu emunetan, eta ari gara udalean ari garen lanketa horren berri ematen, uste degula, hori dela tokatzen zaigula, eskaera bat egonda, plataforma baten ordezkaritza batekin gauditze egiten, eta bueno, hemen esaten duzute bihar prentxorreko badaukagula, deialdi bat egin degula komunikabetara, nik hori baita alusinatzen doze, bai, egia da, nik egin de deialdia, uste nuen bakarrik Arrasateko 4 komunikabidei bidali diet, orain dano dakizue ez dakit, ba oso ondo zaudete zuek ere Arrasateko komunikabidekin kontaktuan, poste naiz, eta egia da, bihar daukagula, baina Arrupe jaunak esan duen bezala da, asmo batzuen berri emateko. Eta guzti hau, bihurtzen danean, prozedimentu batetan edo zerbaitetan non batzordera eramango da noski eta salduko da dana, hori zaten ari gera, eta zertan ari gera, ari gara zuntz optikoa Arrasateko alde zarrean jartzeko alegin guztiak egiten. Eta uste dut, dala berri hon bat, eta hemen egon barko ginateke danok posik, alde zarrean, Arrasateko alde zarrean, zuntz optikoa izango duelako. Eta gaude gaiago, ezke zuk esan dozu, ezke bestiak esan dugu, ezke ez dakigu, ezke Mondraberren jarri da, ez dakizen baina hause da. Gaudena da udal gobernua lanean ari da alde zarrean zuntz optikoa egon dadin. Eta daukagunean gauzak itxita, lehengo noski baiet zuntz optikoaren plataformarekin kontaktuen ari gara eta bereiek eskatu diegu lankidetza honetan egin dezaten kudeak eta gestio batzuk, ziren eta gertatu leike, bizilagunak nahi ez izatea, ez dakiz eta hor, aukera ezberdina sortu daitezke. Orduan, esaten da bezala erderaz, no queremos perder la piel antes de cazar el oso. Orduan gaude lanketa egiten, eta guztia ondo armatuta, ondo montatuta dagoenean, orduan noski baietz dagokion prozedimentuaren mailan, dagokion batzordean, kasu honetan irigintzakoan, dana azalduko zaizue. Baina soilik geratu nahi dudana da, Arrasateko alde zaharrak, Urteaga jauna, zuntz optikoa izango dezutela. Baizuk eta baita gure taldeko pertsona desberdinak baita. Hori da. Eta Arrasateko pertsona askok beharra daukatena. Mila esker. Maider? Bueno, Anuska, begira, baten bat posten baldin bada zuntz optikoa Arrasateko alde zaharrean sartzeak gu gara. Gure hauteskundeetako helburuetako bat hori zan. Orduen ez konfundiru, oso pozik gauz. Eta oso pozik gauz gainera aldatu dozuelako hasieran zaukotzuen egitasmo hori, orain zuntza 2008 plataformak, herritik etorri dan plataformak, ez zuek burutu dozuen proposamena, baizik eta herritik jaiodan proposamen horri kasu egiteaz. Hor oso pozik gauz, baina gu ez gabiz hitz egiten horretaz. Hitz egiten ari gara bigarren gauza honetaz, eta zuk esan dozu zure hitzetan. Dena montatuta dagoenean, irigintza batzordera joango da. Orduan, Ibon Arrupek daukon informazio guzti hau espeletak bota dauena, informazio guzti hori prentzan montatuta dagoenean bihar, gero irigintzara joango da. Eta hori da, udal gobernu honen prozedura. Beti. Orduen, hortaz kejatzen ari gara, ez zuntza egongo dan, edo ez dan egongo. Edo Mondraberrin zer publikatzen dan, edo zer bestan publikatzen. Ez da hori. Gauzea da, zuk esan duzu literalki dena montatuta dagoenean, irigintza batzordera joango da. Hau da, dena montatzen dugunean, prentzara joaten bagarenean, argazkia ateratzen dugunean, horren ostean, enteratuko zarete zuek. Bai edo ez? Ta, sin más, horraino. Baina zuk esan dozu, eske urten itxegatzu. Gure barik. Kepa? Bai, gauzatxo bat, Anuska. Esan dozu, gabiltzala hemen ikamika bilatan, ez, galderak egin ditugu gure bozean maileak, Maiderrek, eta erantzuna izan da,
ez dakizuela ez ebez. Orduen hasi da ikamika. Guk galdera bota ditugu, nola izango da, zeinekin izango da, noiz jarriko da, hori dara galdetu dugu. Eta erantzuna izan beharrean, honetan gabiltz, horretan gabiltz, plazuak hauek izango dira, enpresen izenak ez baldin badira eman behar, ez dira ematen, baina enpresa batekin gabiltza ez dakizetan, beste batekin ibili gara, ez, hori ez duzu esan. Ibonek esan da hau. Ez, nik ez dakit ez ebez, notiziak, ez dakize, fantasma batzuk amendik, beste fantasma batzuk handik. Gu ez gabiltza ikamikatan, galderak egin ditugu, baina ez dituzte euki erantzunik. Gure bozera maioak horrela egin du. Eta ez erantzuna ez dauen euki, ordun etorri da ikamika ostean. Ez, gauzak esaten dauek, el orden de los factores no altera el producto, baina batzutan bai. Osea, que ez da hain horrela, ez da zuk esan duzun moduan izan. Eba? Bai, galdera bat, Iboni galdetzea, Josebak eman dauen informazio guztia, berak ez daukan edo ez, ze batzordetik, kirigintza batzordetik ez da pasa. Eta gero zuek askotan esaten diguzue gaixak plenora ekarri aurretik eta batzordeetan lantzeko, baina zuen aldetik ere ez da egiten hori, lehengo prentzan, eta gero jasi eso batzordera eramaten duzu. Ibon, galdera. Bai. Egisa esan, ez duten ez eskuetan uki, ez dut uki aukerarik irakurtzeko, ez doko goguan zehazki zer esan dagoen Peleta jaunak, orduan ezin dut esan zuzen dagoen eduztan. Galdera erantzun gixau? Galdera gixau badaz? Bai, Maider? Bai, guk azken gai bat, badakizuena bozeramale batzordean sartu nahi izan genuena, dala Arrasateko EH Bilduk zigor ekonomikoak lan komunitarioz ordezkatzeko araudi bat egiteko eskatzen diola Arrasateko udalari. Irakurriko testua azkar-azkar, 2020ko irailean Arrasateko bilekutan bai Monterronen eta bai Alekopen hainbat gazteri ustez daten egoteagatik Arrasateko udaltzainek isunak jarri zizkieten. Bere garaian galdetu nion bozeramale batzordean alkateari zenbat izan ziren, gaur egun oraindik ez dakit zenbat diren, berriz ere eskatzen dut informazio hori. Ez dakigun arren zenbat izun izan ziren, gugana etorri dira guraso asko esaten isunak etorri zaizkiela. Eta jakin dugunez, kalkulatzen dugu 30 isunetik gora izan daitezkela. Arrasateko udaltzaingoak izun horiek herrian izapidatu ardez Eusko Jaurlaritzara zuzendu zituen, hau bozeramale batzorde baten hitz egin zan, ni galdetu nion, eskatu nion alkateari ia etzegoen beste modu bat, hau Eusko Jaurlaritzara ez bidaltzeko, ze Eusko Jaurlaritzatik bueltan etorri ziren isunak 1.000 eurotakoak ziren. Orduan, honen aurrean Arrasateko EH Bilduk adierazi nahi du izun hauen kantitatea kontutan hartuta gazteak 17 urtetik 21 urteetara dijoaztela, oso altuak direla, eta proportzioa ez dagoela proportziorik egitatea eta isunaren artean, eta isun hau azken finean euren gurasoak jasan behar dutela, ez da lanean dagoen jendea eta ez da ekonomikoki ondo dauzen gaztiak. Eta, esaten gauen, adibide batzuk jartzearren, maskarilla edo musukoa ez eramateak 100 eurokin zigortzen da, 50 euro pronto pagoa, ero itxiera perimetrala pasatzen baldin bada 150ekin, edo terraza baten 4 pertsona baino gehiago egoten baldin badie, 300ekin pronto pago 150. Orduan, Arrasateko EH Bilduren ustez, udal gobernu honek bi gauza landu beharko lituzke, ezta? Batetik, herrian diseinatutako zigor araudi bat,
legea errespetatzen duena noski eta justizia erreparatiboa lantzen duena, hau da, justizia hezitzaile bat eta ez hainbeste zigortzailea, eta beste alde batetik, behin eta berriz eskatzen ari galen udaltzainen lanaren eredu berri bat, bai? Non herrirako lan egiteko helburua daukan eta balore hezitzaileak diren eta ez hainbeste zigortzaileak. Eta batez ere kolektibo jakin batzuen gainean, ez? Ez bakarrik gazteak, baizik eta egoera ekonomiko txarrean dauzenak edo egoera marginaletan dagoen beste jende bat. Hau horrela, Arrasteko EH Bilduk beharrezkoa ikusten du gazteek zein herritar orok zenbait huts egiten dituztenean, zigorrak beti ekonomikoak izan beharrean, aukera egotea isun horreik ordezkatzeko lan komunitarioak egiten Arrasteko herrian. Zeustu, nahiko lan dauela herrian egiteko eta oso hezitzailea eta berazgarria izan daitezkeela ez bakarrik gazteentzako, baizik eta beste kolektibo batzuentzako ere bai. Araudi baten beharra dagoela uste dugu, non herritarrak aukeratu dezaketen edo isuna ordaindu edo isun hau herriarentzako lanarekin bete, ikusiko litzake ze isun mota ordezkatzaileak izan daitezkeen eta zeintzuk ez. Argi geratu deixela ez gabiltzala eskatzen isunik ez jartzea, eskatzen ari garena da, gaur bizi dugun egoera ekonomiko larri honetan, eta ikusita zein egoera eta ze zigor ekonomiko altuak jartzen diren, ordezkapen sistema bat lantzea eta diseinatzea. Berau idatzian ipini notzuen bezala, kode penalean jaurre ikusten da delituekin, hutsegite administratiboak baino askoz larriagoak dien egitate batzuekin posible da ordezkapena eta egiten da egunero epaitegietan, orduan uste dugu gure herrian behau posible dela. Guzti honen aurrean, EH Bilduk hurrengoa eskatzen du. Alde batetik, Arrasteko udalak beharrezko gestioak egitea, ero egin ditzala Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailean Arrasateko gaztei jarritako isunak komunitatearen aldeko lanarekin ordezkatuak izateko aukera egon dadila, jakin dugu hau egin dala, eta bestalde batetik Arrasateko udalak ordenantza bat egin dezala edo adaitu dezala nun isunak bertan udaltzaingoan izapidatuko dien eta posible izango dan, segun eta ze hutsegite diren, aukera egoteko edo isuna ordaindu edo lan komunitarioa egiteko. Eta, hau bere momentuan orain, 5-6 hilabete eskatu izan zen bozeramale batzorde baten, isunak etorri zirenean, eta berriz ere eskatzen dugu ikusitza zenbat isun heltzen ari dien momentu honetan ja ez proposamena baizik eta ja izapidetza aurrera doian heinean, eskatzen diogu Arrasteko delari bi puntu hauek. Onduska? Maire, gai honen inguruan, Maria, mikrofona. Gai honen inguruan zerbait aurreratu dizut, segia da bozeramaile batzordean aurreko astean orain irakurri dezun eta Mondraberren ere irakurtzeko aukera izan dugun dokumentazio hau pasatzen igula, eta orduan bertan esan izunez, gaia aztertzen ari ginela, bai, pare bat gauza argitu nahi nituzke. Argitu baino gehiago, argi geratu deizen, ez? Batez behar esateko herritarrak jakin deixien, orain pandemia garaian, hau da, udaltzainek, beraiek egiten dutena dela salaketa akta. Hau da, udaltzainek salaketa akta bat egiten dute, eta gero, salaketa akta horiek Jaurlaritzara joaten dira eta isunak Jaurlaritzak jartzen ditzu. Eta prozedimendua Jaurlaritzara pasatzen da nenean, orduan ja udalak ez dauka inongo eskuduntzarik eta udalak guk ez dakigu zer nolako isunak heldu diren Arrasatera eta ez dakigu prozedimentu horretan alde batetik zenbat isun heldu diren, zenbatekoak izan diren, guk udalak informazio hori ez daukagu, hori bat. Izan dugu, eta hori horrela da, pertsona bat, gazte batek idatzi du udaletxera, ez dut izenik esango, datu protekzioa dela eta, baina bai esango dut pertsona batek bai idatzi zigula udaletxera eskatuaz, Morras Andrea zu pixkat hori eskatzen ari zarena, ez? Esan ez, isun bat heldu zaiola, isun hori ekonomikoa dela eta isun altua dela, eta berak eskatzen duela isun
hori lan komunitarioagatik aldatzeko. Hau da, hor momentu horretan udalak erantzun diogu pertsona honi, eta guk bai esan diogu, eta orduan ere guk ere Basora Maio Batzordean esan izun bezala, guk bat egiten dugu, uste dugu eredua hobedala isun ekonomikoak jartzea, baino lan komunitarioak edo beste eredu batetan oinarritzea, eta horrela guk pertsona honi erantzun dugu, hau da, guk eskatu diogu, udalak eskatu dio Jaurlaritzari aintzat ardezan gazte honen eskaria, ze gazte honek egin du eskaria Jaurlaritzan ere esanez, mesedez, isun hau aldatzeko lan komunitarioagatik, eta guk ere gainera Jaurlaritzari esan dioguna da, Arrasateko udalak prest egongo ginatekela gazte honi, lan komunitario hori, Arrasateko udalak jartzeko. Hori, alde batetik, hau da, orduan bat egiten dugu, eredu hau aldatu egin barko litzatekela, egia da pandemia garaian eskuduntza udaltzaina jartzen duten salaketa akta hauek Jaurlaritza pasatzen direla eta udalak gai horretan ez dugula eskuduntzarik izan, baina dala lehen esan dizudan bezala, Morras Andrea, prest gaude, eta horretarako OZM-ko batzordean prest gaude oposizioarekin lantzeko, beste eredu batentan, non lanketa bat egiteko isun ekonomikoak baino, ea lan komunitarioak edo beste erabateko eredu batetan izan dezakegun udaletxe honetan. Beraz, hau da gure erantzuna. Bai, besterik, beste galderarik, bai Maider? Bai, guk gure aldetik asko posten gara, zuen jarrera hau dalako eta zuen ikuspuntua eta hausnarketa hau dalako, asko posten gara, baina, puntualizatu nahi ditut bi gauza. Nik orain dela 6 hilabete, esan izuen isunak heltzen ari ziela 1.000 eurotakoak. Hori, udaltzaingoak badaki. Udaltzaingoak, salaketa bialtzen du Eusko Jaurlaritzara. Eta Eusko Jaurlaritzak proposamena bialtzen dio administratua izan danari, hau da, gazte horri. Baina Eusko Jaurlaritzak errekurtsoa edo alegazioak eskatzen direnean, proposamen hori udaltzaingoari bialtzen dio. Hau da, zigorrek, teknikariak, udaltzainburuak, badaki, basekion orain dela 6 hilabete, isun horiek 1.000 eurotakoak zirela. Eta nik esan izuen zuei pertsonalki 1.000 eurotako isunak heltzen ari zirela. Hori aktaren baten egongo da. Guk hori badakigu aspaldi. Orduan, nik informazio hori eman izuen. Nik esan izuen momentu honetan mesedez hausnartzeko. Eta posten naiz asko, gazte honek idatzi duelako, eta hausnarketa horretan esan duzuelako, azkenean baietz. Galdera da, zergaitik guk hori proposatu genuenean ez duzue baietz esan, zaitik zer gertatu da? Gazte honek eukiko dauen aukera, beste askok, izuna ordaindu dutenak ez dutela eukiko. Zergaitik, eltzaielako aukera hori eman. Eta orain 6 hilabete hausnarketa hori egin izan bazan, eta alkateak momentu horretan Eusko Jaurlaritzari bialdu izan bialdu izan bazutzan gaur egun zuek bialdu dozuena, gazte guztiak eukiko lukete aukera hori. Zoritxarrez, batzuk ja ez dute aukera hori eukiko. Eta zorionez beste batzuk bai eukiko dute. Orduan, alde batetik oso pozik, ze uste dugu hori dala eredua, eta eredua izan bidala ezitzaia eta erreparatzailea, baina uste dugu, oposizioak orain 6 hilabete eskatu izan balu, eta zuek hausnartu izan bazenute garaiz, momentu honetan, ez dakigu zenbat izun dien, nik alkateari eskatu nion, baina zainago ia berzen bat dien, horre badakigu zenbat dien, pentsau diela 50. Igual 50 horreitatik, 30 pertsonak ordaindu baldin badute izuna, lan komunitarioa egiteko aukera galdu egin dute. Eta hori penagarria da. Lehenago hausnarketa ez dalako egin. Hori bakarrik, baina bestelan, ados, eredua hau izan behar da, eta espero dut alkateak
ez duela inolako arazorik eukiko pertsonalki gazte bakoitzari gutun bat jartzeko esanez ados dagoela lan komunitario horiekin. Uste dugu hori horrela izango dela, ezta? Bai, noski guk idatzi digun pertsona horri maila horretan erantzun diogu eta noski gazte guztiei gugana gerturatuko liratezken, gugana udaletxera zan nahi dut, gerturatuko liratezken gazte guztientzako eredu berdina jarraituko genuke. Eta berri dinot, Borras Andrea, zuk esaten duzu badakizula isunak zenbatekoak diran, ez dakit nundik enteratuko zinean, gian gazteak edo gurasoak edo, zuzenean esan dizut, baina udalari etzaio informazio hori heldu. Borras Andrea, etzaio heldu. Udaltzaingoak informazio hori dauka, Nuska, berriz esaten dizu, udaltzaingoak informazio hori dauka. Maitane, ez esan zetenik zigorrekin hitzein dut horrena. Eta gainera bozeramaile batzordean esan nuen. Baina ez da hori, galdera da, zik orain onartu duzue eta guk proposatu genuenean ez? Orain egin dugu azterketa, Borras Andrea, uste dut erantzun hona dala eta egin daigun lanketa guztion artean egiteko eredu desberdin bat eta non gure gazteak ez dezatela jaso isun ekonomiko handiak eta ea aldatu ditzakzkegun lan komunitariotara. Nik era positiboan bukatzea gustatuko litzaidake, Borras Andrea. Bai, niri bebai, esan dizut oso berri hona dala, baina lehen hau izan bazan, asko zobe izango litzake. Bale. Onartzen dugu. Bale, bai. Beste galde eskalarik badago? Inorrek, ez? Bueno, orduan, 8. puntura pasatuko gea. 8. puntua eta azken puntua, EH Bildu, Udaltaldeko Aitor Zubiaga Barrena zinegotziaren liberazioa amaitzutzat emateko eta Kepa Urteaga Garzia zinegotziari erabateko dedikazioa onartzeko eskaera. Barne antolaketaren batzorde honek udal plenoari proposatzen dio. Kepa Urteaga Garzia EH Bilduko udal zinegotziari erabateko dedikazio onartzea eta Aitor Zubiaga Barrenaren liberazioa amaitutzat ematea 2021ko ekainaren 1 aurrera. Lansariari dagokionez, udalitzeko 17. mailari dagokion ordainketa onartzea, 14 hiletan ordaintzekoa. Gizarte segurantzako diruzaintza orokorrean, Kepa Urteaga Garzia zinegotziaren alta tramitatuko du udalak, eta gizarte segurantzako erregimen orokorraren arauek bete, zerbitzupeko langilei ezartzen dizkien obligazioak hartuko ditu bere gain udalak. Toki araubidaren oinarriak arautzen duen apirilaren 2/785 legeko 75 artikuluan xedatutakoa betetzeko, erabaki hau, udal karguen dedikazioaren asignazioari dagokionez, Gipuzkoako aldizkari ofizialean zein udaletxeko iragarki taulan argitaratuko da. Interbentziorik? Bai, Ander? Bai, atxaldeon. Puntu honen gainean, bina bardura, nahi dut. Alde batetik, denbora kontuak, ez? Gaur asko hitz egin da udal hontan, esaldizak esango ditut, hauek dira udal gobernuaren moduak, ez egokiak, defizit demokratiko hitz egin da, zirko mediatikoa, denborak, hemen entera hogara, bueno, nik behau, mai gainean jarri nahi dut, kasu hontan, denbora kontuak ez diela egokiak izan. 2021ko martxoan 31an, prentxan argitaratu zen, Aitor Zubiagak bete duen liberatu funtzioak Kepa Urteagak hartuko du epe motzean. Oin hilabete eta piku. Ordudanik eduki dugu pertsonaleko 2 batzorde eta zelan eskaera ofiziala esan iritsi, ulertu gauen iritsiko zala eskaera ofiziala bere momentuan eta pertsonal batzordetik pasatuko zala eta gero plenora ekarriko zala. Horredi ez funtzionatzeko moduak eta horrela inzan bere garaian Aitor Zubiaga den liberaziorako 2019ko
urriaren bateko plenuan liberatu zen, eta lehen hau, bi asteren hau, pertsonal batzordetik diktaminatu zen, kasu hontan ez da izen, kasu hontan ostiralian iritsi zen e-mail bat niri zuzenean, eskatzen, mesedez, urgentziasko batzorde bat deitzeko astelenian bertan atzo, hau diktaminatu ahal izeteko. Guk, hasieratik esango dut, ez dugula oztopatuko eta ez gara oztopatzaileak, baina bai, ona ekarri gure dut, guri tratatzeko modua oposizioaren aldetik, eta askotan zelan reprotxatzen duzkun denborak, eta bueno, kasu honetan, faiua bestalde batetik, etorri dela, ekarri nahi dut gogora, 2019ko abenduko plenuan, egon zan boskatzeko mugimentzartelaren konbenioa, eta kasu hortan baitxa, ostiral baten deitu zen batzordea astelenian diktaminatzeko, asteartean plenora etortzeko, eta, EH Bilduren bozeramailearen aldetik, irakurrikot literal esan zauena, gu bai ados gaz mugimentekin, eta baina adibide bezala, diktamin hauin bizanez, ostiralian konbokatu zen bilera bat atxaldeko ordubit erdietan, atzo eguerdiko ordubietarako. Segatik gaur pasau bizanin extremis plenotik, eta horre gauza diez, mesedez, eskatzen dutzu egunak kudeatzeko beto. Eta gure bozeramaileak, EAJ-ko eta gobernuko bozeramaileak erantzun zotzon, eskaera horri kasu itzen dotzagula, eta, aleginduko ginela berriz ez gertatzen. Gaur gatoz ona, eta alderantziz izen da orduan, berezikin autokritika bat bai eitzeko, orain arteko pleno guztian, izen diez gobernuari kritikak, gobernua gora, gobernua bera, denborak, prensa, tal, esan dut zuten, zirko mediatikoa, defizit demokratikoa, gobernu ez egokiak, ostiralian iritsi zan eskaera bat, efectivamente, konbokatu zan atzorako, ez dugu oztopatuko, eta ez gara oztopatzaileak, eta horregatik deitu zan, eta gaur plenora ekartzen da, eta ikusi dozue gure aldetik baitxa sartzeko borondatia egon dara, ez oztopatzeko borondatia egon dara, baina hori ez, bi aldietara kritikak, guri iristen jakunian bebai, kasu honetan nik bai nahi dut kritika hori helaraztia EH Bilduren aldetik, guri kritikatzen dozuena, gero, zuek berdina itzen dozuela. Eta bigarren nabardurain nahi dutena, eta argi geratzeko guk ez dugula oztopatuko, EAJ-aren aldetik ez da oztoporik egongo liberazio honen gainean, baina 2019ko urriaren bateko plenuan puntu bat izen zen, Maitane Muñozen liberazioa data aldatzeko puntu bat. Eta puntu hortan, EH Bilduk aurka bozkatu zauen. Ez ginen ulertu, porque gai tekniko bat zan, aldatzea data hori, eta aurka, guk ez dugu aurka bozkatuko, guk ez dugu oztopatuko kasu honetan liberazioa. Baina, pizkan nahi nauen, bina bardura hauek itxia, ez? Alde batetik, hori denborak, eta guri kritikatzen duzku zuena, gero, zuek kasu honetan berdina indozuela, ez? Eta hor komentatu dituzuen hitz potolo guzti horrek, zirko mediatiko, defizit demokratikoa, eta moduak, eta, danok daukogula gure aldetik zerra hausnartu, eta bestalde batetik, guk EAJ-aren aldetik ez dala inungo oztoporik egongo liberazio honen baitan. Eskerrik asko. Maider? Bai, Ander, barkatu baina hankia sartu zu barruraino. Hankia sartu zu barruraino, baina esango dut alik eta informazio alik eta gutxienakin, ze bestelan funtzionario bat sartuko dut, eta ez naz ni inor funtzionario batek hemen sartzeko. Nik pertsonalki gestio bati nauen, deitxu nauen telefonoz pertsona batei, eta esan zuzten, galdetu notan zer egin behar nauen liberazioarako. Eta esan zuzten zer egin nauen, eta hori inauen. Bai? Hankia sartu zu balruraino, zetik apirilaren 30an plenua baina askoz belen hau, nik funtzionario honei bialdu notan e-mail bat. Eta e-mail horretan idatzi notan urrengoa. Egunon, liberazioaren inguruan idatzia nori zuzendu behar diot? Sarrera non egin behar dut? Nori egin behar diot? Zerbait gehiago egin behar dut? Eta idatzi zidan. Egunon, alkateari zuzendu behar zaio,
sarrera bazen egin behar duzu eta elektronikoki ere aurkeztu dezakezu. Eta nik inauen hori. Eta niri inungo momentuan ez ustien esan, barne batzordera joan binintzenik. Orduan, parkatu esatea, baina guk gure aldetik jarri dugu aspaldi, gure borondate guztia, hau azkenengo momentuan ez egiteko. Eta nik azkenengo momentuan jakin hauen, barne batzordetik pasau bizala. Eta horregatik favore bat eskatu notzun, eta zuk oso borondate honez favore hori intzostasun. Baina ez egotzi guri, zaitik guk, gure etxeko lanak eginak genitxuen. Eta hori akreditauta dau. Eta pasauko txut, bere momentuan dokumentazioa. Zaitik ez da plenuan erakusteko dokumentazio hori. Baina hankia sartu oso barruraino. Bez interbentziorik? Bosketara pasatuko, Eba Abuin, Alde. Ibon Arrupe, Abstentzioa. Itxaro Artola, Alde. Amaia Ceziaga, Ez beza. Gaizka Eraña, Alde. Anuska Ezkurra, Abstentzioa. Joseba Azpeleta, Alde. Victoriano Fuentes, Abstención. Ander Garay, Abstentzioa. Nerea Hernández, Alde. Juan Ramón Mendieta, Abstentzioa. Maider Morraz, Alde. Maitane Muñoz, Abstentzioa. Aritz Murua, Abstentzioa. Joana Sánchez, Abstentzioa. Edurne Unamuno, Abstentzioa. Eugenio Uribarren, Abstentzioa. Kepa Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Alde. Mario Barretxena, Abstentzioa. Amabi abstentzio eta 8 baiezko. Onartua gelditzen da, eta nik aprobetxau nahi dut aukera hau, Aitor, zuri eskertzeko, bintzat, liberatua egon zaren denbora honetan, ia 2 urte hauetan udalean egindako lanagatik, erakutsi duzun jarrera baikorragatik, zuri aldetik beti somatu du akordioetara heltzeko jarrera oso positiboa, eta benetan eskertzea Aitor egindako lana. Eta bestalde, Kepari, ongietorri ezin egotzia bazara, baina liberatu bezala ongietorria, eta zure aldetik, espero dugu Aitorrek izan duen jarrera besan baikorra, zure aldetik ere jarrera berdina egotea. Nire aldetik besterik ez. Ez dakit norbaitek hitza nahi duen. Bai, Kepa? Eskerrak ematia eta esatia beti eukidetela jarrera baikorra eta jarraitzen eukiko dutala. Beste norbaitek? Eskerrik asko danoi eta amaitutzat ematen diogu gaurko osoko bilkurari. Eskerrik asko.